Atzalde hon danoi, da ongi etorri 2025ko ekaineko 26ko osoko bilkura. Gai zerrendiakin hasi aurretik, aipamen berezi bat Josebe Astigarragai, urte askotan udaletxientzat eta herrixantzat egindako landana eskertzeko, 2003an hasi izan zinegotzi lanetan, eta 2007tik 2011 bitxartean Mutrikuko lehen alkate emakumea izan zen, eta ohandik indarrik galdu gabe 2015-19 ere berriz zinegotzi lanetan aritu zen. Orduan elkarrekin egon ginen. Eskerrik asko Josebe, egindako landan aitxio, eta doluminak eta bezarkada estu bat familixai eta lagunai. Jon, zer. Bueno, gutxi gehiago esateko, guk ere, Josebe gogoratzea, azkenean hemengo zen hainbatek behakin urte asko pasatu ditu udaletxean, ni neuk 8 urte, 2 legislatura egin ditut behakin, zinegotzen moduan. Eta, pixkat, aipatu, Joseben ezaugarri nagusi zenak, eta zala langile nekaezin bat. Ezagutzen daunak eta udaletxean zela lanien ibilidan jakin gertutik ezagutu dugunak badakigu gota laborduko dedikazio zakala. Eta horren adibidez Fondaberriko parkina, hainbeste buruko min ematen ziona, eta beti izaten zion Josebe, baina zeba hartzen duzu ardura hori zure gain. Lagaizu behingoz parkin newsente hori eta baten bat kontratatuko dugu horren arduri hartzeko. Eta ez, xoixa horretxek ere udaletxeai aurrestiarren edo, beako gota labordu zeukitzen zoan hango telefonua, edozein ordutan, goizeko 3etan, goizeko 4etan, timbria joten zion, bati barreri ezin zala altzatu, ezin zala bajatu, guztak gizona erazarratzen zakola, baina makina bat urtean, beha izan da horren ardura dona, kobratu gabe, urte horietan, eta beste 1000 gauza. Egizatzen behar da, Josebe aiatu zala alkatetza egoera gogor baten, ez da niz osinalde alkate zala, eta alkate izan dut berri hil zan, eta taldeko batek hartu behar zuen alkatetza ardura, zan momentu oso komplikatua, egoera ekonomiko krisialdi hasieran zan, egoera ekonomiko oso larrixa, udaletxean ezaban diruik izetako, eta egoera hortan alkate izatea bada gogorra. Egoera dirua dagoenean alkate izatea gogorra da, ez dagoenean, eta dana izetzen behar diozunean, eta murrizketak emartezunean, da langilei bada oso gogorra. Eta egoera hartan egizezan ezan inontzako gustoko platera alkate bihurtzia. Eta, alderdi txikan eskatu zion, bere zen alderdikidea, baina bai, alderdi txikako konpromiso basakan, eta eskatu zion alkatetza beak hartuko zoan, eta baten batek aurrea pauso hori eman behar zoan, eta beak bai eskoa eman zigun, orduan gu oso eskertuta goz Josebei horren txikan. Badakegu 4 urte oso gogorrak izan zela, gero erabaki zuen berriz ere zaurkestea alkatetzara. Baina, hori, izan dut emezela, krisi garaiak, urte gogorrak, eta bestelako, gizoan ere momentu gogor batzuk, tabernen zaratak ziela testabak zela, akordatzen naiz, zazoi hartan bastante keixaso zen udaletxian, herritxarren partetik, eta neurriak hartu behar zian, herritxarrak baso zelako ezigitzen udalai, neurriak hartzeko, uran eskubidea, lo eta deskantzurako eskubideak eta bermatzeko. Josebeko erabaki batzuk hartu zoan, tabernan ordute gixak eta pixkat betearazi, fleksibilidaten barruan, ez da oso zorrotza izan, baina IZSS txikegan, orduan pixka jartzea, batzuk oso gaizki hartu zeuen, eta ni akordatzen nahi, beak beretzako oso egoera pasarte oso gogorra izan zena, larun bat goizeko, ez dakit, ordu biztan 3etan, eta tabernak itxitzakoan, manifestazio baten zizuela beretzea, beretzeko timbradanak, eta inguruko etxeko timbradana jo, eta bere zenarra, bere semia ere, orduan ere etxean zeudela, etxepeko guztia lehiota aterata, eta hori izan zen oso pasarte gogorra, beretzako alkate moduan, gero horrek eukizoan epeitek izetan ere jarripen bat, gero bertan bera geratu zena, berak erabakizun azkeneko momentuan atzeotatzia, baina alkate izateak hori daka erabakizak hartu beharra, momentu gogorrak, baina nik uste momentu politxak ere bizi izan zoala, esan dezu bezala, 4 urte alkatetzan hain gogorrak pasatuta gero, 4 urteko deskantzu eta gero berriz ere zinegotzi bueltatu zen, beak normalian ogasuneko gauzak, diru kontuak, fakturak, eta gauza horrek nik uste gustatzen zakon eta ondo itzen zoan, nik uste langileen partetik handa ere beti aitortu izan zakola Josebengan sekulako babesa sentitzen zegoela, eguneroko kudeaketa hortan, ogasun batzordean, eta bertan interbentzioan eta diru bilketan da lan eitzen dagoen langileen partetikan.
Eta, bueno, hori guztia akordatuta, gu ere penatuta gozela, gazte junda, gaixotasun luze baten ondorioz, eta, gure doluminak ematia bere familizai, bere zenarrai da bere semiai batez ere. Eskerrik asko. Bueno, gure partetikan baitxare, azteko, gure alkartasun osoa, bere familia danai azaldu dezuten bezala, zuek partekatu dituzuen hitzakin bat egiten dugu. Guk honen gainetikan ezer gutxi dakau azaltzeko, baina bai konpartitzen dugu hori, Josebek zakan bete beharraren zentzua. Gauza asko honen gainetikan, ikusete herri txiki bateko alkate izan behar da, horrek behar bada, horrek dakan atal garrantzitsu bada, eta Josebek basakan. Aipatu zuten nolan oso baldintza berezietan hartu zuen alkatetza, gogoratzen gara baldintza joetaz. Hain zuzen ere izan zen gure udal taldearen lehengo legealdia, 2007an, eta ikusi ginen, hartu zoan alkatetza eta eutxen zion alkatetzai, eta erronka horri, aurre etxea tokatu zitzaion. Eta, une bakoitzean berrezkoa zen eri, joanak aipatu dugu, eta zeuk bai aniz aipatu duzu, baldintza batzuk, aurre egin zion, eta gure ikuspuntutik amentzat, baikortasunez eta duintasunez. Gusten dugu, hori, bere nortasunaren agiri badia, eta esango nuke baita ere, bizitza guztien eraman izan duela, azken erarte, hori, duintasuna eta baikortasuna. Gure kasuan, Josebek lagundu zigun, pizkat, gu oso berri ginen, esperintza bat behar ez genukan, eta pizkat egin zigun bide, udalaren egunerokotasunean, momentu, ikasketa handia, euki genuen berakin, niri konkretu ikiotoko zeitzaidan asko konpartitzea, gobernu batzordeetan, beste batzordeetaz aparte, baina, ikasketa prozesu oso interesgarri bat eta poli bat izan zen. Momentu gogorra pasa genituen, hau izan beharra dakat, baina momentu galaiak baitxare ez. Eta guztionek batuta, eraiki ginen, erlazio bat, legealdia zaratago, iraunduena. Eta gu bai pena handi sartzen dugu, gertatuko da, bizitza batzutan oso gogorra da, eta berriro ere, elkartasun osoa. Oso ondo, eskerrik asko, Bixoi. Orduan, gai ordanekin hasiko gea. Lehenengo puntuan, 2025ko maiatzak 29ko udalbatzaren ohiko osoko bilkurako akta. Zehose, aktan aldatzeko, ez, onartzen da? Bai. Aktia onartuta orduan, bigarren puntuakin hasiko gea. Udaleko erabaki eta kudeaketaren berri ematea. 2025ko maiatzeko alkate, hirigintza eta jendarte alorretako ebazpenak. Alkate ebazpenetan, 177 220 berrotalau ebazpen. Hirigintza ebazpenetan, 88 txik 106 19, eta jendarteko ebazpenetan, 37 txikan 47 11 ebazpen. Hemen zehose, Jon, ez, Inigo, ebazpenetan. Zagon bat, joko zen momentu duekin lotuta egin da irureta mabi zen da, bakarrik detaila jarritzeko. Zakit doan ez egin duena. Segunda irureta mabi ezin da izan. Lasai. Dana dala igual Inigo hurrengo batzordian emango ditugu. Trampak. Batzordian... Batzordian inerreka aipatu ziguna zan hori, bale. Bai, eman ziguna zatenak. Bale. Udal jardueraren kudeaketako beste zenbait egintzan barruan, nik aipatzia, zapatu hontan, eguerdiko ordu batetan, Euskal Pelota Nazioen Ligan parte hartu deuen mutrikuarrei eta talde osoai ongi etorri berezi bat egingo diseula udaletxian, zapatuan, eta domekan
San Pedro eguna da, eta urtero bezala itxasuan hildako mainelei da beuren familixai omenaldi txiki bat engoixeu, aipamen txiki bat, kofraizarrian eguardiko 12etan. Orduan bi ekitaldixeta danogon bidauta zozte. Nire aldetik horixe. Atzalde hon danoi, ni komentatzeko hori sartu gala udan, eta udiakin batea urtero bezala udako kultur ikuskizunak dakau datorren astetikan aurrean, eta hasiera oso potenti emango izeu ikuskizun horrei. Usteiak 5an, zapatuan, dantzataldian 60 urte hurrena ospakizuna ingo da, hementxe plazan, eta dantzataldia holtza gainean egongo da, txistutaldiakin, musikabandakin, akordeo taldiakin eta Madalena Basbatzakin batea. Gero jarraipena emango izugu kultur ikuskizun hoinei Usteiak 11an, orduan nahi arte Abesbatzak egingo du bere emanaldixa, eta ja Usteiak 19an, Malen Jaixen hasiera horretxen bueltan, gazteguna izango da, eta horrez aparte Izaki Gardenaken kontzertua ere egongo da hemen plazan. Eta gero, Malenak aiaukoria, eta bakarrikan esan, egitarauak urtero bezala uztaian erdirako etxietan eukiko zuela. Aurrengo deu, 3. puntuakin. Udalbatzaren ohiko soko bilkuraren egunen aldaketa. Kontua da, uztailean azkenengo eguena 24 dela, kuadrilla eguna dela. Orduan igual komeni aldatzia eguna. Orduan gure proposamena 30an etxia, saninazio bezperan. Igual 24an baino hobeto. Eta ohiko izaeri hartuko leuke plenuak. Ez dakitz. Bai, hori ere bai. Espaldi mado ize berezirik behintzat. Bai? Bale, hau bozka duen behar dugu, ezta? Udalbatzaren ohiko osoko bilkuraren egunearen aldaketaren aldeko bozkak. Hau batez onartuta. 4. puntuan, 2024ko ekitaldiko kontu orokorra. Inarrek azalduko deu, ogasun batzorde buru moduan. Arratzalde hon danoi. Dakizuen bezala maiatzean ingenun kontuen batzorde berezian informatu zen honen inguruan, eta hortikan aurrea jendaurreko erakusketa epean egon da, argitaratuta 15 lanegunetan egon da, eta ez da erreklamazioik iradokizunik jaso. Ondorioz, gaur ekartze dugu, udalbatza honek onartzeko. Ondoren kontu publikoen Euskadiko epaimahira igorriko da informazio guztia. Ez dakit zerbait dakazuen, komentatzeko du. Hau ere onartuen behar da, ez? Bale. 2024ko ekitaldiko kontu orokorraren aldeko bozkak. Hau batez. 5. puntuan, 2025ko ekitaldiko aurrekontuaren 3. aldaketa. Inarrek berriz ere. Arratzalde, berriz. 3. aldaketa bada, aurrengo aldaketa normalean izatea aurreko urtetik honea arrastratzen dian proiektu ez amaituak eta ordaintzeko dozenak, hori aurrengo arrastria beti hori izaten da. 2. bat egin genuen, sorospen zerbitzuan hitzarmen berria zala eta diru aldaketa bat egin beharra zauan, ez hitzarmen berriakin kostua igozan eta ez genukan aurre ikusita, hitzarmena aurrekontuak eta gero sinatu zelako. Eta oraingo hontan, dakau, orduan mugitu genuen partida bateko dirua berrez itzultzea bertan, eta beste aldaketa gero esplikatuko dutena. Aurrengo aldaketa hau da, dirua ekarri genuen, ontartzen garbiketa zerbitzutik, horren kudeaketatik, ze, dakizuen bezala eta prentzan irakurriko zenuen, jasangarritasun saiakin, foru aldundiakin hitzarmen bat sinatu da, ondartzak generatzeuen gastuen 150 aurten diputazioak ordaituko gulako, eta gero, hasieratik komentatu zeuen, ondakinen kudeaketa honen kostua behaiek hartuko zeuela bereaengan. Hortikan aurre aldaketa bat ingenun diru hori sorospenea eramateko,
ulertuta beraiek egingo zeutela ordainketa zuzenean GHK-ai, baina orain dela pare bat aste hondartzen aurkezpenean aipatu ziguten, garbi sozal administratiboki guk ordainketa egitea eta gero diru laguntza zuzen bitartez jasoko genula gastu osoan kantitatea. Orduan, ze gertatzen da, moitu genula dirua eta orain ez dakaula partida hortan dirua. Orduan, da injekzio bat, printzipioz da aurrerapen bat, ze gero gorrea injektatzen duen dirua, berriz jasoko dugu diru laguntza bitartez. Gerakinetik jasotzen duen diru hori, gero gerakina. Jungoa, zuzenean diru laguntza etortzen danean. Hori alde batetik, horiek izango liazke 80.000 euro, hasiera batetan 60 geneukan urtean hasieran jarrita, baina kontu egiteko urtarria eta otsaieko fakturak bakarrik ja 40.000 dira. Orduan, aurre ikuste dugu urtia hola jarraitu ezkeo eta pare bat tronba hundi erortzen baldin badia ez zaigula iritsiko 60ekin, orduan 80 jarri dugu baizpane, jakinda gero gaina diru laguntza bitartez berdinduko digutela gastua. Eta bigarren aldaketa da, brigadantzako ibilgailu berria. Hau etxian bezala, kotxe zaharrak emateu beti puskaungo iala, puskau ginda bat. Orduan, ez geneukan aurre ikusita, guk egia esan ez genekigun hain gaizki zauala, kotxia, eta, ez daka zeikan, aurre egiteikan, orduan, furgoneta bat ekartzeko biharra uki deu, eta horretarako diru injekzio hau proposatze deu, hemen 8.000 eta 500 eurokoa. Totalian izango lidazke, 108.000 eta 500 euro ekartzea gerakinetik. Eta kontutan hartuta, 80.000 euro horiek, gero itzulingo diala berriz. Zagit zerbait dakazuen, komentatzeko? Bozketa jongo geha orduan. 2025ko ekitaldiko aurrekontuaren 3. aldaketaren aldeko bozkak. Hau batez. 6. puntua. Udal hilerriko hainbat hilobien gaineko ehorzketa eskubideen emakidarako esleipen baldintzak eta deialdia. Hau berriz Inarrek gobernantza batzorde buru moduan. Azkenengo gobernantzan batzordean informatu zen eta dokumentuan berri eman zen. Kontua da, erosketa eskubidea hilerriaren udal ordenantzan araututa dago eta bertan jasotzen da bezala, panteoiak daukate titularrak. Panteoien titulartasun horretan alde batetik doz eskubideak, eta hori normalean ikuste dugunak, baina ardurak ere bai. Orduan, titularra normalean, panteoian titularra pertsona bat izaten da, eta horrek erabakitzeu, nor aldan lurperatu bertan, nor atera, panteoia txukun eukitzeko ardura ere beria da, badaka bere, askotan esan izan da panteoi familiarra, baina titularra bat izaten da normalean, eta gaurkoan lehiaketa bitartez panteoi batzuen eskubidean emakida guaz, oinarriak onartzea guaz, gero publikatu ahal izateko, gaurkoan oinarriak aurkeztea. Lehiaketan 3 panteoi ateako ditugu, 11, 76 eta 86 zenbakikoak, hauen emakida 50 urteetakoa izatea, gehi 25 urteko luzapena izan ditzake, eta prezio fijua dira, 6.000 eurokoak. LDIP modua sosketa da, hau da, ez da puja, ez olako gauzaik, sosketa puro izango da, izen emateuen pertsonen artean. Azpimarratu nahi dut, izen ematea pertsonalak diala eta famili bakoitzeko eskari bat egiteko eskubidea ongoala, oinarritan hola jartzen duen bezala. Orduan, gaur oinarri hauek onartzen bali maitugu udalbatza honetan, boletinean, udal tabloian, prentzan eta sare sozialetan zabalduko dugu informazio guztia, eta 15 egun natural izango dira jaiegunak barne eskaria formalizatzeko. Gero, behin, 3 pertsona baino gehiago aurkezten bali madia sosketa egingo ditzateke, eta hortikan aurrea ordaindu, esleitu, eta 50 urtetako, gehiago 25, panteoi horrek titular berri bat eukiko luke. Ez dakit, zerbait komentatzeko?
Udal hilerriko hainbat hilobien gaineko ehorsketa eskubideen emakidarako esleipen baldintzak eta deialdiaren aldeko bozkak. Aho batez. Eta 7. puntua zuzenean nik hartzen detitza. Eta arrazoia, komentatuko dut, AR9 metek motrik eremuaren aldeko aldaketa puntualaren espedientea biaraztia da puntua. Nik hartzen detitza, legeakola aipatzen duelako, alkateak eta zinegotziak gaur ez du hemen, baina badago zinegotziak interes talka bat aldutela eduki gai honen inguruan, eta ondorioz, ez dugu parte hartuko, ez iritzia emanez, ez boskaketan ere ez. Orduan, nik eramango eta aurrea. Hau, ekainak 23ko hirigintza batzordean tratatu zen, eta 2022ko uztailean 28ko osoko bilkurara atzein behar dugu. Hor, Mutrikoko udalak eta metek motrik fabrikaren jabetzaren arteko hirigintza hitzarmena sinatu zen. Lur eremu hortako zati bat, SR bateko lur eremua ere badenez, aldaketa puntual bat egitea derrigorrezkoa da aurre egin ahal izateko. Orduan, gaur honea dakarkiguna da, hirigintza batzordean informatu zen bezala, aldaketa puntual horren espedientiai hasiera ematea. Orduan, hori da bozkara eraman berdeuna. Behin onartuta, boletinean argitaratuko litzateke, jende aurrean egoteko, norbetek zerbait baldin badaka esateko. Aipatu, naizta, Aitor zinegotzi bezala ez da hon, eta ez zuen parte hartuko, eta Ainizek ez duen parte hartuko, beste norbaitek interesen baldin badaka, azten ditu inberko litzateke, baina hala ere aldeko 7 boska izaten jarraitu behar dugu honei aurrea junal izateko. Naizta batzuk interestan dukagaitik ez duen parte hartzen. Orduan, ez dakit zerbait dakazuen komentatzeko dugu, honen inguruan? Bai. Bai, gai honen inguruan asko halko neuke hizketan egin, oso luze, urte askotako prozesua dalako, baina zehozela laburtziarren esango ordua zan. Hola laburtuko nuke, ordua zan, gai honekin gabiltz, azkeneko, ez dakizen legalditan, zenbat urtetan, gira bueltaka, katiatuta, posizio bat, kontrakua. Hitzarmen hau bea ere, Mutrikoko udala eta lur jabien artean ere, hirigintza hitzarmena sinatu zana, ondala 3 urte sinatu zan. Aurretik beste historia eta beste prozesu luzea asko eta gero, baina 3 urte honetan ere ez da inolako pausorik eman. Eta honezkeo, dirutzen zaku, eremu hori garatuta egon behar zela, etxiak hor aspaldi egin behar zela, eta inguru hori txukunduta egon behar zela. Gu 2003 legealdi gobernuan egon ginean, egisa da gobernuan egon ginean, baina minoria egoerango zen, ezakan geixengo ikan plan urbanistiko bat aurrera teatzeko, eta proposamen honek baso zen mai gainean, udaletxea honekin, eta beste hainbat proposamenekin etorri zian. Saiatu ginean hirigintza batzordean ikusten laburtean ziar 1000 aldiz eraman gendula gai hau, proposamen ezberdinak, hau da bat, baina honen aurretik beste 1000 ere egon zian eremu honetan, etxebizitza tasatu gehixo, gitxio, VPO gehixo, gitxio, forma honta, beste forma, parkina, lokala, ez dakiz zer. Eta hor blokeo egoera bat egon zen, eta batez ere bildun partetikan, ez naiz hartuko detailetan, zeba 2 ordu halko gineak egon, o gehixo, gai honi buruz eta etxen. Akordatzen nahi saiatu ginean, gu proposamen bat etxen, orduan bilduko zinegotzi zianak zatuz ez, hau geuk erabakiko dugu, datorren legislaturan geu ongo udal gobernuan eta geuk ingo dugu. Aiatzen ginean zeitsuan, gobernua aiatu zineten, hauteskundiak irabazen duten, gehiago absolutuakin, legaldi aurre pasatu zen, eta legaldi honen erdiz ere pasatu da. Hau da, ordutikan hona, 6 urte pasatu dira, eta oain gozau firmatzen, modifikazio puntuala martxan jartzeko. Hau da, 6 urte, gehi aurretik zatozenak galdutako urtiak izan dira gure ustetan behintzat. Eremu hori degradatutako eremu bada, da fabrika zahar bat hor herriko lekurik honenien izango genduke oso modu prekarioan, zatarrian, peligrosuan, iruditzen zaku hor etxe bizitzak etxia gaina tasatuakin, eta VPO babestutako etxeekin eta plaza publiko bat, eta parkinak eta herri izantzako onura badala, orduan gu proiektu honen alde goz, eta alde bozkatuko deu, aurreratzen dut. Baina,
bai egin duen repaso hau, oso laburrian, esan duten bezala, honek daka historiaz den dormir, eta hemen bi egune oso zikalko gineakeon eremu honen inguruan izketan. Eta prozesu hori askotan desagradabilia izan da, eta batzuk modu batea edo beste sufritxu deu egora horrek ere. Eta hau da eremu puntual bat, aldaketa puntual bat, eremu konkretu batena, baina honekin batea berdin-berdina esango nuke herriko arauena ere. Urtero goz hauteskundeak ez, aurrekontuak onartzen daunean eskatzen herriko arauen berrikusketa martxan jartzeko, oso atzeatuta gabiltz. Kontutan eduki behar deu, arauen berrikusketa batek gutxi bera 8 urteko epe bat eskatzen doala, hau da, gaur hasten baldin bagea ere, amendikan 8 bat urtea onartuko dela arauen berrikusketa, horrek nahi dugu esan, etxe bizitzen ordenamentua, eta beste egin bat ekipamentu herri bezala behar ditugunak, denbora honetan, ez ditugu laukiko, dozen gelditzen dian, eremu apurrak, gestio aldetikan eta komplikatu denak, igual jongo dira esatazkatzen, baina eremu asko ez dira gelditzen, eta oso komplikatuak dira dozenak, eta adibidez promozio berriak eta bultzatzeko eta sekulako arazokuko dugu, eta nik uste dut herri honek etxe bizitza arazo bat, nahiko importantia biziko duela amendikan urte gutxi batzu. Oain badoz, aspaldi onartutako eremu batzuk garatzen ari dena, komenduan, arrasaten, eta, amendikan, ez dakit, 2 urtea garatzen baldin bada guriz fabrikia, denpora baten bado pulmoi bat, bado etxe bizitza kopuru bat bado etxen, libriak orain arteko danak, oso presio altuan, beste herri guztietan UPPO eta tasatuak egin den bitxartean, hemen momentuz ez to, baina eremu horrek amaitzen dianean, gero ongo da, uste dugu ongo dela, zamortu moduko bat, urte batzutan etxe bizitzik ez diana ingo segurazko, araurik ez dakaulako, eta dozen oso eremu gutxi gelditzen dialako garatzeko, eta gelditzen dianak oso komplikatua dialako garatzeko. Orduan, badakiko azkeneko gazteleneko batzordean esentzen duela, hirigintza arauen berrikusketaken ere azteko asmoa dakazuela, postutzen geha, berdina, orduan zan honekin ere, gure babesa aukiko dezu ez, guretzako da lehentasunezko gai bat, herri bezala, etorkizuneko herrixea definitzeko, etxe bizitza da, momentu entakendako arazo ondizena, baina beste egin bat ere mudoz, eta hemen Rafa aurrean daketela bat izateko ez, klima aldaketa herriz ere egokitzu barzako, eta ordoz, berdeguniak definitzu, herriko instalazioak, ekipamentuak, mugikortasunak, eta bartabar, guzti horredanak hor definitzen dira, landaremuko erabilerak, eta bartabar, eta hori izango da prozesu luze bat, ekin beharko diguna, eta uste du, denpora gehiago ezten deula galtzen laga. Eta hori guzti izan da, eta aurreratu de, guk honen aldeko, aldaketa honen aldeko botu emango deula, bai izan, oindala 3 urte sinatu zanean hitzarmen hau, udalak konpromiso hartzen zoala aldaketa puntuala hobetzeko, eta hori da 3 urte tardatu dana, eta horren trukian, lurjabiak ere konpromiso bat hartu zoan, eta zan fabrikazar hori bota, eta modu provizionalian aparkaleku bat eitzeko ere bai. Orduan, ez da zoipatu, baina hemen akordatu horazi nahiko nuke, hitzarmen hortan jasota dauala, hau prozesu hau martxan jartzen momentuan, lurjabiak eraikin hori bota, etzeko obligazio dakala, eta hor aparkaleku provizional bat eitzeko obligazio dakala. Orduan, hori ere nahiko nuke azpimarratu guretzako importantia dalako, batez ere, oindikan tardatuko dalako denpora bat, aldaketa puntuala hoetzen azten dentikan, hor benetan etxiak eraikitzen azten dien arte, urte minimo urte batzuk, segurazko, pare bat, segurazko minimo pasatuko dira dugu eixo, segurazko. Orduan, behintzat, tarte horretan, aparkamentu provizional bat okitzea, uste dugu eremu hortan, importantia dela, eta horrekin ez astutzeko bakarrekan egin duen zen. Nire partetik, hain nizek talkadako amezelanik bai talkadokat, ni nahi lurjabe, on momentuan nire familia lurjabeak era, orduan aldaketa puntual honi buruz ez eritzirik eman, eta bosketan azten ditu ingo nahi. Nik gauza honek bizkate epini. Arautzu zuetan, hau ere mua AR9 metremotik ezeguan. Hasiera baten ezeguan olan, eta hasiera baten industrial urbano da. Orduan planteamentu gehizin, lehen, hortxe bertan aldaketa puntual bat etxia. Eta ebili ginen, bueltaka, baina legislatura batez, 3 legislaturan bebaile biliaz. Ez hori bakarrik, sino motrik berak eskatu banin, metremotrik eskatu banin, ezeko unelan espazioik, hasi ginen antzomendiko han prestatzen. Eta ia zen mobidea hon zan. Han prestau, gerokun hori besti, eta gerokun enpresik
ez bandalaine, langile guztik hainkaz gora. Gure lehentasuna hori izan. Enpresia arajutite mutrikun gelditzi, ez dakik ze pasazan. Hori ja, ez dakik ze pasazan, baina bentsat horbera gelditzu zen. Nahutzen, gure empeinu esan izan, han itxarrez etxi, zino dudagabe gune egin hori aldaketa puntual bat etxi hor, baina ze gertatezan, klaro, eremu zen motza, hori eremu hortxe motzin ezin planteamento asko. Baina esan jarraitzu hori lortzen. On gertara, beste pauso bat gisa, baina hori ez da aspaldikua. Ezerreun hori, hartu zatitxu bat, eta horreaz erekin. Hori gupen nahi dugu hori irekitzi, hori dudekizta hori. Baina, klaro, horrek ezan bakarrik aldaketa puntuala. Zino izan, terreno gehiagoa, ezerreun ekoan problemiakin, baina hori gero etorri zen. Gu hor gaz, lehengo gutik, gaz hori irekitzeko prest. Guk iztu epini. Ez hori bakarrik, zuk izazu, ez dakagola etxe bizitza tasatoik bez eta babestuik bez, da hori. Klaro, ez dakau, ne? Arauzizio ez da markate bena batik izauan, lehi madrazon legi sartu zanit, azte bete harina guatan sartu zen hemen. Hone irekitzen nazenak, horti sartu zen. Ez dakau aukeraik. Aukera bakarrara, on, aldaketa puntualan bitxartez, hori be lortzi, hori gu nahi dugu. Herritxarrak egutxe aukeria, degradatar hori, eta ez da hori bakarrik. Ontxe arte, azkanengo pauso guztik emon dizenak, dokumentazioen arabera egon da horre, entre arkitektu, ero ez arkitektu, baina eukiro dokumentazioen falta. Honen bero, parte hartze prozeso bat, 3 puntuen berdiz, baina onartu bideu, hori martxan tepitzeko. Baina guk ez dugu epinixelago peraik, inundik inoa bez. Guk egin genuen lehengo lana, metre motrik juteko antzomen dira. Ia zema buelta emon genuen, eta hor bera gelditu zen. Gero azkanin, eizkun goitxipera pluf. Baina guk ez. Eta beste planteamento bata, duda baik. SR1 garatu baita pilo bat denporan, hori zera nahi duen lortu. Hori zera, hasi ezke, pegaik, hemen inok ez da epine. Prozedimentu birdau, beran prozedimentu guzti. Eta garbuz emotxea lehenko pausoa, guk hori txeko eta aparkamentu duda baik. Hori guk izarmena izan, hortako, zehatxik ez daen, lehenko gauza batzuk aurretekin bezalako. Eta faltariz, bi gauza bakarrik, baina hori enberde. Eta aurretik nahi izan baben bota, hori engo zan. Horretzen, honen gero beste pauso bat, ja, importantien nauzera gaurku, ja hori ja martxan jartzeko. Baina guk ez dugu epinizela, pegai, todo lo contrario. Guk abizen urte guztian gaz, hori, eta metremotik aurrea eruteko, baina izan izan. Hori gu garatu nahi dugu. Hori bakarrik. Bai, laburra borre. Metek motorik antzomen direra emateko hitzarmena eta hori, nik uste Josebe alkate zala injustu ere. Inzala, osake... No, badakit, negozaketa horretan ibili nintzen, batzokiko presidente nagoen, jaz nagoen zinegotzi legislatura hartan, da langile guri zafarrekakoa, bilerak, diputazioa, neurek lagundu nizuen diputazio bilera etxea, neu ibili nintzen horretan, da akordatzen nahi. Eta hori izta, zuek ez ozten noen dikan, hori izan, lehenuoko kontua zen hori, eta hori hitzarmena egin zagoen, gero gisa da, asmoa zala, enpresiak baldintza bezala jartzen zoala, antzomen dira ematia, dana piso baten, planta baten, ez dakize berritxuta, hemen gelditzeko enpresia, zaiekera guztiak egin zian, eta gero enpresiak itxegin zoan, eta juntzan, dalaga segundan hori, eta hori ala da. Eta inzan hasiera baten, ordenazio bat, eta hitzarmen bat, ari beste erako erabilera bat emateko, eta etxe bizitzak egin, eta horrekin antzomendiko fabrika berrizea eta finantzatzeko, eta hor bazagun asmo bat, baina hori dana bertan bera gatu zen. Hortikan aurrea ere urte asko pasatu dira eta urte askotan daukau kapitulu asko ez detena gaur hemen. Baina, halko nitzake eta bai, atzeatu da urte asko. Hemen atzeatu teknikoki atzeatura nahi, izan da, teknikoki arazo batzuk bazalako, bestik ez? Teknikoki eta politikoki asko. Politikoki ez, politikoki gure ardura da hori martxan epintzi, hori hasiera ziratik. Ia zema proiektu inoen norko. Eta gero, esan dizue, zinegotzi batzuk izan duzuela boskatu edo hori destia, zalantza dakau, izan, lehenak behar ez da hor, baina, familizako batzuk ere hor badak eternuak, orduan, bez boskatu eta listo total, ez dakago geixongo ere, total, boto bat geixo ez digo inoa, ez boskatu eta listo. Ez dakizein nahen hori, baina idazkarizak esan beharko leuke. Jabea zuzena baldin bazazte dudik, jabea, luzaina, finka horren jabea. Bere kasu ez da hori, hilobak dazka, hilobak dazka. Ezelako udalerri batean, kasuan kaso, espedientea, bakoitzea, kasu, baloratu beharko ditzake. Baina, ez boskatu eta listo. Erlatibo izan leike, afinidade urbiltasun hori
Bueno, ez dugu inoa, ez dugu eskatuko eta listo, ya está. Pentsatzen dut, amaten urte hile honetan, honi buruz bozkatu izan dudala konturatu gabe gaina. Baina hogar, esan doanian nahi nizet, eta esan doanian, jo lo izan dio, banik ere senitarteko bat ditxuketan. Izan nire Hemen markatzen duna da zeuen boska, zeuen iritziakin edo zeuen zeakin, norbaiten, osea, norbait dano dakau norbait, baina zeure binkulo familiar baten, honeako gotxarreako, zazu zen. Bueno, ez dugu eskatuko eta listo. Zazpi gelditzen geha, zazpi bihar die, zazpi geha ez dako lehenoko interesik, ya está, zazpi boskatuko da, listo. Boskara jungo da. Garbixo da. Bai. AR behatzi metek motrik eremuaren aldeko aldaketa puntualaren espedientea abiarazteko aldeko boskak. 2, 4, 6, 8. Kontrakoak. Eta abstentzioak normalean ez dira boskatzen, baina 2. Hiru. Elena, bale. 3. Listo, aurrea. Bueno, azkenengo puntura, gai ordaneko azkenengo puntura jaugea. Maitxe koloretan LGTBIQ+ harrotasunaren nazioarteko eguneko adierazpena. Normalian, olako adierazpenak eta nazioarteko egunak eta dianian ekartzen ditugu gehienetan eudeletik etortzen dianak, edo EH Bildutik etortzen dianak, o beste nun baitzetik, eta bueno, batzuetan egokitzen ditugu herrira, eta beste batzuetan juten dira orokortasunean, eta aurten iruritzuzaku geuria propixua etxia, motza, baina geure sarietan ere gero jarriko deuna, eta ez dakitxi. Ez daka igual hainbeste hasierako hainbeste azalpen eta hainbeste eskakizun, baina bueno, iruritzuzaku sinplia zala, baina betetzekoa dala. Eta orduan, bueno, nahiak irakurriko dugu feminismo batzorde buru moduan. Larun batean, ekainaren 28an LGTBIQ+ kolektiboaren sexu askapenaren eta harrotasunaren nazioarteko eguna da. Eskerrak eman nahi dizkizuegu sexu askapenaren aldeko borrokan ahalegina batu dituzten pertsona eta kolektibo guztiei. Oraindik ere, eraso homofobo eta transfoboak izaten jarraitzen dute zoritxarrez, baita gure herrian ere. Horregatik da beharrezkoa gizartea sentsibilizatu, kontzientziatu eta eraldatzeko antolatzen eta aldarrikatzen jarraitzea. Sexu eta genero aniztasunaren onarpen soziala lortzeko bidean, Mutrikuko udaletik ere konpromisoa adierazi nahi dugu. Gorroto diskurtsoen eta giza eskubideen urraketa egoera horien aurrean esku hartu eta salatzeko erantzukizunari heldu nahi diogu. Horren harira, 2025ko irailean Mutrikuko udalak martxan jarriko du Mutrikuko LGTBIQ+ herritarren errealitateari buruzko udal diagnostikoa eta ekintza plana. Mutriku matxismo eta LGTBIQ+ fobiarik gabeko esparrua askatzaile eta bizigarria izatera bidean urrats koordinatu eta planifikatuak ematea da ideia orokorra. Horren baitan, Mutrikuko udaleko LGTBIQ+ politika publikoen ekintza plana ere diseinatuko dugu. Egin dezagun sexu eta genero diskriminaziorik gabeko Mutriku baten alde. Zeose, esateko? Bai, bueno, nik egun duk esan, munduan, Europan eta baita gure inguruan ere, eskuin muturra eta muturreko posizioak indartzen ari diala. Eta giza eskubideen inguruko diskursoak geruta gogorrauak diala eta atzera pausu nabarmenak ematen ari gerala. Bigarren Gerra Mundialetik hona ematen zen giza eskubideek poliki-poliki leku irabazten jundiala, eta momentu honetan goz, mundu mailan, mundua guztiz alderaztuta, eta atzerapen nabarmenakin giza eskubidea dagokionez. Eta LGTBI kolektiboari dagokinean ere bai. Irabazitzat ematen genitzu hainbat eskubide, berriz ere zalantzan ikusten ditugu. Eta gorroto mezuke geruta ugarisagoa dira eta gaine impunidade osoz. Aste honetan bertan ere, Budapesten bado Europa mailako manifestazio importante bat, Viktor Orbán presidenteak Hungarian ere debekatu egin ditualako LGTBI kolektiboen aldeko manifestazioak ere, adierazpen askatasuna, Europar batasunean, holako oinarrizko gaixekin gabiltz, bueltaka, eta guk ere manifestazio horri, eta hor aldarrikatzen dian gauzai babesa adierazten nahi zizeun.
Eta hori, ezin deula giza eskubideetan inolako atzera pausurik onartu, eta beraz, mozio honen alde ingo dugu. Inigo? Gu baita mozioan esandako guztiarekin alde, eta Jonek esaten duen, azaldatu itxuen hitzakin bat egiten du. Giza eskubideak guretzako, baitxare guzti danontzako izan behar dira sagrauak, eta adierazpen askatasuna baitxa ere. Eta orduan berez, gu ere alde, mozioaren alde. Bai, diagnostikoakin lotuta ekainan 11 uste eintzala ez da, lehenengo saioa, eta gero udia eta gero iraietik aurrea ja hasiko dira bete-betean diagnostikoakin, 3 kilo arroxakin. Bueno, maitxe koloretan, LGTBIQ+ harrotasunaren nazioarteko eguneko adierazpenaren aldeko bozkak. Hau batez. Eta azkenengo puntuan, erregu galderak maixan baten batek, zehose, Jon, ez, Inigo, ez. Bueno, honen bestez, gaurko plenuai bukaeria emango isegu. Eskerrik asko danoi.